Hementxe, portuko arranplan hasiko da topaketa. Hizkuntza aniztasuna gaitzat hartuta ariko dira itsasoarekin lotura zuzena duten herrietako inprobisatzaileak. Kuba, Gales eta Zipreko sortzaileekin batera Euskal Herriko bi bertsolari, Andoni Egaña eta Amets Arzallus. Talde lanean ari gara astearteko saioa prestatzen hemen, saioa izango den aretoan, Donostia 2016ko egoitzan. Austriatik, Mexikotik eta Mallorcatik etorriko diren gure lagunentzat, lehenbiziko saioa izango da hau topaketetan. Eta beraiei laguntzeko etxetik Alaia Martin eta Julio Soto arituko dira. Kantuk bakarrik ez. Topaketa hauetan hemen Miramarren nazioarteko adituke hemen izango ditugu. Hola, hitzaldik, erakusketak, proiekzioak eta mahai inguruk ikusi eta entzuteko aukera izango deu EHUko uda ikastaroen baitan. Saio honetan, lehenbiziko aldiz munduko inprobisatzaile emakumezkoak izango ditugu elkarrekin eta hori hementxe izango da, Tabakaleran. Uxue Alberdik gidatuko du saioa estilo berezi batean, berarekin batera taldetxo bat ari gara lanian saioa mimo handiz prestatzen, eta hoixe berezia izango dela, eta ez dugu gehiago kontatuko, onena etorri eta gozatzea duzue. Ba al zenekiten Donostin badala bertsolari handiegati eskenitako kale txiki bat. Gu bertan arituko gara bertsotan, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen dan. Bueno, Unai, baina dana ez du ba Donostin ingo. Ostiralian Oñatira fango gara eta ja preparauta dau zirkuitua. Bertso eskolakoak fin-fin ibili dira lanian. Netzako ederra da topaketa hauen parte izatea. 8 bertsolarik edukiko dugu aukera eta zortea, nazioarteko inprobisatzaile ezberdinekin aritzeko, eta azkeneko jaialdia hemen atzean dagoen kursalean izango da, eta hoixe animatzeko denak eta ez galtzeko.